Belauntzan, maite xa. Kalean, maite ere. Tarategian, maite. Baina guretzako, ama. Ze plater izan da gure etxean gustokoena? Xerra, rebozatu eta piparrakin, zenbat aldiz jarri izan duizkizut. Gustora gainea, ja badie, 2 urte erreleboa egin gendula. 40 urten indizuna, ni jarrituko dut, 2 urte hobetan jarritu dut, eta jarrituko dugu. Gaur, xerra albaratuak piparrakin, amakin. Osagaiak, xerrak, ogi raiatue, arrautzak eta piparrak. Plater bikaina, Bai, nolako azan aita kazetan? oso trebea. Egiten zituen gauz guztiak bere ilusio guztikin, eta zerbait puskatzen bazan dena konpontzen zituen, eta herrikirolatan, oso txapelak atea zituen bere irikin, oso ausarta zen. Jarrituko aldego bere bidea? Zu nahi bali baduzu. Olio botako dugu, eta xerra goxo bat rebozatuko dugu, hartuko dugu xerra, ogi railatutan pasako dugu, arrautzetan ebai. Nik ez dut gero asko eman txikitan, Asko! Komerik ikusitan nau. Komerik. Zer genio zendun, eta beti zerrenakin atea nahi zendun, haiten genioa, datorkiztu haiten genioa. Me estás dejando... Bai, ez. Gatza botako diot, eta bida ze xerra goxoa, ateatzen nahi dan, zuri gustatzen zaizun bestelakoa. Hanbeste urte pasatak geho, nola batxe aurrera atera geha, lan da lan, eta gu emitxe zigea. Arategin, dutxatu, jan, posaldu, azaldu, eta ez dut besteik ezatu. Baino, disemelabak oso desberdinak. Oso desberdina, bai. Neska mutila izatekin, hoi normal antzeman ikien da. Eta biurrik, baino, hoxe, diferentzikin. Bat parrandazalea eta bestea gutxigo, eta hoxe, familia guztietan gertatzen, da. Komerik ikusi nituen, bai. Hortxe hasi zinenen festatik festa, gau pasa intzen duen behin, gorrik eta beltzak ikusi nituen. Eta bakizu ze egun zen, gabona, Eta aigiri ez, afaltzeko zai eta ez aigiri. Eta urrungo goizen, hasi nintzen ez dakit noa bat, bai, eta kotxen lo harrapatu nizun. Zuke bazen duen bai, halako pikante pixka bat eta odire botengo diogu pixka bat. 40 urten jarraitu dezute, eta nik ere 40 urten jarraituko dut. Eskarri asko, ma. Zuri. Hoi, izan barrantzeon, zeana? Bihurri eta ze hoi, ego ezea.